kirolak, gaur batez ere praktika egingo du. Bai, praktika. Hala ere, pare bat gauza, jakin beharko aprobetxatuko dugu, zuek jakiteko gure herri kirolen inguru. Herri kirolak zer dira? 3 ezaugarri nagusi dituzte. Lehenengo ezaugarri nagusia zein da, baserri mundutik datozela. Hori argi daukagu, baserrietan egiten den lan horretatik edo egiten zen, garai batean, gaur egun makinariarekin eta gauzak aldatu egin dira, garai batean, egindako lanetatik datoz. Ulertu da hori, lehenengo ezaugarria da. Bigarren ezaugarria zein da, apostua, desafioa. Herri kirolak ez dira ulertzen desafiorik gabe. Inork ez zuen 200 kiloko harria potenteak egiten, hain nekeseak egiten, hori da, dira 70. Improvisatu bai. Ez lukete horrelakorik egingo, aposturik gabe. Beraz, apostua da bigarren ezaugarria. Ados? Jarrai dezaket, 3. ezaugarria da, esfortzu fisiko handia eskatzen dutela. Munduan, zuen herrietan ere, Alemanian, Rumanian, beste Polonian, beste Australian, Estatu Batuetan, Kanadan, Senegalen, hainbat herritan, oraindik ere mantentzen dira joko tradizionalak, bai? Baina orokorrean beste herri kirolekin konparatuta, Australian adibidez, aizkolaritza egiten da. Horko aizkolaritzarekin konparatuta, hemengoa, hau, fizikoki esfortzu handiagoa eskatzen du. Beraz, normalean, Euskal Herriko herri kirolak beste herri batzuetakoak baino gogorragoak dira. Bale? Bai, bueno, oso idea simplea da, bale? Bi gauza horren inguruan. Eta horrein hasiko gara ja probak egiten. Taldeak gaude, jakin dezazuen, hauek, pisu guztiak eta egokituta daudela, ez dira benetako pisuak, eta ez ditugu benetako probak egingo, egokitu egin ditugu probak, zuen adinetan, hori azaldu zuen lagunei, lasaiago dugu. Venga, ánimo, ácido. Soto. Es. Joder, suena. Vale. Zita lehentaldea, zuek? Lehentaldea. Ánimo, acción. Venga, Soto. Venga, acción. Vale, chao, va. Final está bien, ahora está. Iru, ánimo. Aupa, acción. Osoto. Osoto. Venga, ánimo. Venga, Soto. Bueno, benetan idokau gaur hemen, Euskaldunak, noski, Rumaniarrak ere, Alemanak eta Polakoak ditugu gaur hemen, herri kirolak egiten. Vale.
Vale, sono. Sono. Vale, vale. Categoria. No sono. Di gaire, Apagaztiok. Venga, sono. Bueno, esanakoa Durangoko institutuko ikasleak ditu daude hemen, herri kiroletan, eta eurekin batera, Europako hainbat herrialdetatik etorritakoak, Alemaniakoak, Errumaniakoak, Polakoak ere ditugu. Eta Portugaldarrak parkatu, begira. Eta Portugalekoak ere baditugu. Venga, fuerte. Dale, sordo. Epa, sí, yo somos. Beso. Vale. Oso no. Vale. Oso no. Venga, oso no. Ánimo. Eso no. Venga, ánimo, Bastio. Venga.